Apirilak 22 dugu gaur ongi etorri, aita santua zendu da 88 urte zituela. Atzo goizean zendu zen Francisco aita santua Vatikano hiriko Santa Marta etxean iktus baten eraginez. Kardinalen kongregazioak erabakita hileta larun batean egingo dute San Petri plazan. Bestalde, maiatzean egingo dute aita santu berria hautatzeko konklabea. Bizkaiko Foru Aldundiak ezetza eman dio Argalarioko parke eolikoaren proiektuari. Diputazioko teknikarien arabera proiektuak ingurumenean eragin kritikoa izango luke eta batera ezina litzateke biodibertsitatearen zaintzarekin. Gazteon eskutik topagunea gauzatu du Ernai Gazte antolakundeak Berriozarren. Ernaiko ohar batez jakinarazi duenez, Euskal Herrian irekitzen ari den ziklo politikoari gaztetasunetik erantzuteko tresnak eskuratu dituzte. Maiatzaren 17an barazkiak landatzeko jarduera antolatu dute Marienean eta herritarrak parte hartzera deitu dituzte. LB, Lurtzaindia eta Ostiak egin dute deialdia laborantza lurren defentsan. Ezagutarazi dutenez egun osoko egitarau antolatu dute. Behin titularrak esan da aktualitate solasaldiari emango diogu paso. Joseba Siron Iruñako alkatearekin izan zen iraganilean Uxue Garro kazetaria. Hainbat gaien inguruan mintzatu zen Siron, hala nola Iruñeko udal haurreskolen euskarazko plazen eskaintzari buruz, hiria eremu tentsionatu izendatzeko prozesuari buruz edota erorien monumentuaren aferaren inguruan adi esandakoari. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, eszenatokia aldatu dugu, 11ko platotik irten eta Iruñera arte etorri gara Joseba Siron alkatearekin hitz egitera. Arratsaldeon da mila esker udaleko ateak irekitzagatik. Zuei etortzegatik. Urtebete pasatxo da, jada bigarrengoz, Iruñeko alkate izateari eutsi diozunetik, nola baloratzen zu orain arteko legegintzaldia? Bueno, nik uste dut balorazioa oso ona izan behar dela eta gainera, zerbait objektiboa da. Orain dela urte terdi, hiria guztiz paralizatua zegoen, proiektuak mugitu gabe, UPN-en gobernua guztiz isolatua, eta hilabete hauetan martxan jarri izan dira, proiektu importanteenak, badago gobernu akordio bat, eta gainera, adibidez, aurrekontuak baditugu. Bitatik bi aurrekontu atera ditugu, inoiz izandako handienak Iruñan. Gai ezberdinak jorratuko ditugu elkarrizketa honetan zehar, euskararekin hasiko gara eta honen inguruan pare bat kontu aipatu nahi genituzke. Alde batetik, hezkuntzarekin lotuta, Iruñeko aurreskolen egoera, badaude 14 udal aurreskola egun, bakarra euskara gutxian dena, Izartegi aurreskola, zuk legegintzaldi honen hasieran aipatu zenuen, zeuen egiteko bat zela, 20 hurrengo urtetako plana ezartzea, eta legegintzaldi amaierarako euskaraz ikasi nahi zuen aurrorok aukera hori izatea. Nola doa horren plangintza? Bueno, pues badoa, batzutan badakizu negoziaketetan eta hori akordioen bitartez lortzen diren udal gobernuetan batzutan gauzak negoziatu behar dira. Aurten, zan dezakegu, eskaintza handituko dela eta gainera modu uniformeagoan zabalduko dela hiri guztitik. Horretarako, akordio horretara iritsia izateko noski baita ere, gauza batzuk negoziatu behar izan ditugu, eta horietako bat da adibidez eredu mistoen funtzionamendua. Ez da, gure eredua, nik 30 urtez lan egin izan dut ikastola batean, badakit zer den murgiltze eredua, baina genekien baita ere gauza hauetan akordioetara iritsi beharko genuela PSN-erekin. Hau da, ja investidura egunean, edo abenduaren 28an, dela urte eta piku genekien zerbait, eta hala da. Gure
diferentzia handienak udal gobernuan PSN-erekin dira hizkuntza politikaren inguruan, eta adibidez eredu mistoen erabilera izan da, hori ez, eman beharreko zerbait. Hori bai, gure helburuetan ez dugu etziko. Horrek esan nahi du legegintzaldi amaierarako euskara hutsean dagoen beste aurreskolarik ikusiko dugula Iruñean? Bueno, espero dut eta horretarako lan egingo dugu eta pedagogia ere egin beharko dugu dudarik gabe. Kara alde batera utzita, etxe bizitzaren gaiari utziko diogu orain, azaroan jakinarazi zuen Nafarroako gobernuak hainbat udalerri eremu tentsionatu izendatuko zituela, haien artean Iruña bat izanik, prozesu hori martxan jarri zuten, nola baloratzen duzu erabaki hau, eta zer suposatuko du Iruña eremu tentsionatu izendatzeak praktikan? Bueno, zerbait importantea izango da, oraindik ez dakigu oso ongi nola gorpuztuko den akordio edo lege berri hori. Esan dezakeguna hori bai da Iruñan etxebizitzaren alorrean arazo handia dugula, zuzen ere iruindarrentzat eta batez ere jende gaztearentzat hau da arazorik nabarmenena, beste guztien aurretik. Ideia bat egiteko, jakin badakigu, oraingo Iruñeko familia, edozein familia batek dedikatu behar duela bere errentaren erdia, 50% ordaintzeko etxe bizitza. Eta jakin badakigu ere, adibidez, oraingo gazteen emanzipazio adina Iruñan 29,7 urtetan dagoela. Hori da, benetan, hori da desastre bat, hori da sarraski bat. Eta horren aurrean neurriak jarri behar ditugu, bai, ala bai. Guk martxan jarri ditugu ja neurri batzuk, orain dela urtebete, otsailean, 2022ko otsailean aurkeztu genuen etxe bizitza plana, nun planteatzen ditugun, epe motzeko eta epe ertaineko neurriak, adibidez, 1.200 etxe bizitzen eraiketa, baita ere eredu propio eta berri batzuetan, adibidez, gazteentzako, edo, etxetik emantzipatu nahi duten gazteentzako, adibidez, baita pertsona adineko jendearentzat ere, eredu ezberdinak, eta horretaz aparte, baita ere, epe ertainean, espero dugu Donapea, auzo berriaren garapena martxan jarri ahal izatea, pausuak ematen ari dira. Baita ere, eta horrekin lotuta, egon daiteke alde zaharrean ezarri dugun pisu turistikoen moratoria. Azken finean horrek eragiten duena da baita ere alokairu eta erosketa prezioetan ere igotzea. Eta beraz, horiek dira neurri importanteak. Orain, Nafarroako gobernuak aurreratu duen lege hori ere bada zerbait importantea, askotan gainera aldarrikatu duguna. Ez genuen inolako zalantzarik ere Iruña berez zonalde tensionatu bat zela, baina Nafar gobernuak hori eta gehiago ere esan duz bakarrik Iruña eta zentroa baizik eta Iruñerria guztia. Beraz, eta legeak zer esango duen zai, nik uste dut neurri oso importantea dela. Bestalde, ezin aipatu gabe utzi erorien monumentuaren kontua. Azken garai honetan, zer esan ugari sortu duelako, azaroaren 20an jakitera eman zen, eraikinari beste resignifikazio bat emango zitzaiola, eta Marabias Lamberto Memoria Zentro izendatzeko erabaki hori eman zen ezagutzera. Talde memorialistek erabaki hori haiei kontsultatu gabe hartu zala salatu zuten orduan. Erabakia egoki hartu zen, akatzen bat izan da prozesuan, ezakit balorazioa. Bale, bueno, lehenago utziazu esaten gauzatxo bat. Erorien monumentua bertan eta ukitu gabe egonda ez dakiten 80 urtetan. Eta horren inguruan zerbait egin duen alkatetza bakarra hause izan da. Nire taldeak eragindakoa. Plazari izen aldatu genion, Mola eta Sanjurjo militar fascistak atera genituen hortik, lehenengo pausu hori eman genuen aurreko legealdian. Eta guk adierazi genuen, hori ez, ibilera luze bat nun pausuak ematen jarraituko genuela. Eta momentu hori noski iritsi da. Zein da arazoa? Bueno, alkate bezala, enaiz inolaz ere guztiz ahalduna aspektu bakar batean ere, erorien monumentuan zerbait egin ahal izateko behar dudan lehenengo gauza da aurrekontu bat. Aurrekontua lortzeko behar dut hemen udalel barruan gehiengo bat. Eta gehiengo hori lortzeko behar dut bai, ala bai,
PSN-ren babesa. Bestela, nik 8 zinegotzi ditut, 27-tik, en fin, nahiko genuke 14 izatea, gehiengo absolutua izateko, baina ez dugu. Da beraz, horren babesa behar genuen. Bat, aurrekontua lortzea. Ja behin aurrekontua lortuta, errepikatu nahi dut PSN-ren adostasunarekin, eliminatu behar dugu momentu honetan erorien monumentuak duen babes legala. Babestua dago, ezin da ukitu, ezin da deus egin. Eta babesa hori kentzeko behar da lege biltzararen adostasuna, gehiengoa. Eta berriro ere PSN horretan beharrezkoa da. Eta ja bi pausu horiek ematen direnean, orduan, sartuko litzateke orduan bai, udalaren papera, batez ere, ideien lehiaketa bat konbokatzeko. Beraz, genituen aukerak, gauzak horrela, genituen aukera bakarrak ziren. Edo, utzi zegoen bezala, hau da, UPN-ek nahi zuena, eta hori da guk nahi ez genuena, edo bestela egin duguna. Egin. Hau da, adostasun batetara iritsi. Nik beste gauza batez egin nahiko nuke hori, bai, dudari gabe, baina errepikatu egiten dut, bazen edo egin duguna edo bestela ezarrez, ez zegoen beste posibilitaterik. Eta nik espero dudana, da oraindik gelditzen den bidean, ahalik eta jende gehien konbentzitzea eta inkorporatzea prozesu honetara, benetan iruditzen zaidalako ongi bukatu dezakegula espazio hori. Beraz, orain momentu honetan aurre ikustenen aukera bakarra memoria zentronen aukera da, edo oraindik badago aukera, eraisketaren aukera posible da? Bueno, eraisketa partzialak oize ja planteatuak daude. Osea, eta batez ere nik uste dut, hemen bermatu behar dena eta hori da importanteena, niretzat, da, orain arte fascismoaren aldeko monumentua izan dena, justu kontrakoa bilakatzea. Imagina dezagun zer gertatzen ari den momentu honetan munduan. Eta fascismoa nolatoki guztietan berriro belarriak ateratzen ari den. Eta testu inguru horretan, kontestu horretan, Iruña kontrako norabidean doa. Hain zuzen ere, fascismoa salatzeko. Beraz, errepikatzen dut, fascismoaren aldeko monumento bat, fascismoa salatzeko monumento bat bilakatzen badugu, nik benetan pensatzen dut oso ongi goazela. Eta gero, horren barruan edo horra iristeko ze elementuak bota, ze elementuak gehitu, edo zer estali, zer ez estali, hori nik, en fin, guri politikoi tokatzen zaigu baliabideak jartzea, eta gero, imaginazioa ja arkitektoek eta artisteek eta taldeek jarri beharko dute. Bestalde, hilabete batzu falta dira oraindik, baina urtengo San Ferminak ere hortxe ditugu, antolakuntzan jada buru belarri egongo zarete dagoeneko. Zer kontatu dezagukezu aurtengo jaiez, badago berrikuntzaren bat aipa dezakezuna? Bueno, San Ferminak Iruñan badira urte osoan zehar prestatzen den zerbait. Benetan esate dizut, ez da literatura, uztailaren 15ean ja egiten denean balorazioa, badakit Maider Beloki, zinegotzia eta bere talde hasten direla, ondorioak idazten eta zuzendu beharreko gauzak apuntatzen, beti dago aldatzeko zerbait. Eta poliki diozun bezala makina martxan jartzen hasiko da. Adibidez, aste honetan ja aterako dira aurtengo San Ferminak iragartzeko egongo den kartelaren inguruko lehiaketa martxan jartzeko lehenengo pausuak. Eta hortik aurrera ja, horrekin hasten garaia makina beroketa. Aurten, hombre, adibidez, nik espero dudana, eta badakit maitzen ari dela guneen diseinua, eta inoiz baino gune diseinu inklusiboena martxan jarriko dugula espero dut. Eskaera oso handia da, beti izaten da oso handia Iruñan, gero eta handiagoa da beti, baina, bueno, pensatzen dut horrek ere islatzen duela noraino Iruña hiri anitza den. Eta beraz, guneen inguruan, hori ez, pensatzen dut, inoiz baino inklusiboagoak izango direla. Musika programazioa ere, hori ez da nik zuzenean daramadan zerbait, Maider Beloki horretan oso aditua da eta oso trebea, baina badakit baita ere, bilatzen ari direla, musika talde ezberdinak,
gazteentzat eta gazteak ez direnentzat eta bertako musikariak eta kanpoko musikariak, zerbait baita ere anitza egiteko. Zezenketen kontu ere badago, iritzi ezberdin ugari daude honen inguruan, ñabardura ugarirekin. Nola irudikatzen duzuzuk Sanferminen etorkizuna? Zezenik gabeko Sanferminak posible izango dira momenturen batean? Bueno, pues begira, normalean hau galdetzen didatenean, eta askotan galdetzen didate, bi erantzun edo erantzun bikoitza ematen dut, ez? Lehenengo eta behin, esaten dut, askotan, gainera, ez dudala nik oso logikoa ikusten, 21. mendean, jendearen aizia animalien sufrimenduaren gainean egitea. Normalean, hau, esaten dudanean, sektore taurinoek kritikatu egiten haute. Bale. Eta gero bigarren zati bat, ere, esaten dut, momentu honetan ezin ditudela Sanferminak imaginatu, eta uste dut ezin ditugula Sanferminak imaginatu zezenik gabe. Entzierrori gabe, zezenketari gabe, behar bada, eta momentu horretan da, hori, ez, ja antitaurinoek kritikatzen daute. Baina pentsatzen dut bi gauzak direla osagarriak eta gainera egiazkoak. Orain, Sanferminetatik zezenak kentzeko aldatu beharko genituzke Sanfermina goitik bera. Eta behar bada egin beharreko zerbait, Hala, eztabaida hori uste dut kalean eta gizartean egon behar dela, oraindik ez dago, badago eztabaida bat zezenen inguruan, baina ez dago eztabaida bat Sanferminen inguruan zezenekin edo zezenik gabe. Eta hori bada baita ere egin beharreko zerbait. Agian, aipatu duzu lehenengo pausa litzatekela zezenketa kentzea entzierroetako zezenen parte hartzea, baino hori irudikatu dezakezu lehenago agian. Ez dakit nik hori esan dudan. Ez hori esan baino, esan nahi dut ezberdintasuna egin duzu kontu horien artean. Bai. Bueno, azkenik, etorkizunari begira ere, aliantza politikoen kontua aipatu nahiko nuke, ez dakit 3. legegintzaldi buruzko bat egongo balitz, ikusten ote duzun aukera, balizko gobernu horretan, koalizioa alderdi gehiago gehiago. Bale, hombre, nik urrengo legealdi batean adibidez imaginatzen dudana da Euskal Herria Bildu 14 zinegotzirekin. Horrela, gehiengo absolutua izango genuke, eta bueno, atera ahalko genuke gure programa. Baina, orain arte behintzat, hauteskundeetan, herriak, gizarteak, helarazi digun radiografia ez da hori izan, baizik eta Iruña askoz ere anitzagoa dela. Momentu honetan, 5 indar politiko osatua dago udalbatza, eta beraz, ez dut uste hori aldatuko denik. Horrela baldin bada, hombre, Vox, zorionez, ez dago islatu, ez dago representatua hemen Iruñeko udalean, PP eta UPN bai, baina 3 indar horiek segurazki edozein negoziazio batetik kendu beharko genituzke. Eta orduan, bueno, pues aurten kontigo zurekinekin eta geroa bairekin osatu dugun udal gobernua oso eraginkorra, oso efikaza dela iruditzen zait, lan egiten ari gara oso gustora, pentsatzen dut lan oso ona egiten ari direla nire indar politikoko zinegotziek baita bestek ere, eta gero segurazki berriro ere adostasunetara iritsi beharko dugu PSN-erekin. Gauza batzuetan erreza izaten ari da, adibidez afera sozialetan nahiko erreza izaten ari da, edo hirigintzako aferetan hizkuntza politikan adibidez gehiago kostatzen ari zaigu. Eta horretan jarraitu beharko dugu lan egiten, eta jarraitu beharko dugu baita ere pedagogia egiten. Nik urrengo legealdia espero dut antzekoa, zentzu horretan. Udaletxe honetan sartzen hasi nintzenean, bisitak egiten ezagutu nuen Euskal Herria Bildu 3 zinegotzirekin, gero urrengo legealdian 5ekin, gero 7 eta honetan 8. Bueno, pentsatzen dut oraindik ere hasi dezakegula, UPN-ren gandik oso gertu gaude, 3.000 botu besterik ez, eta zinegotzi bakarra. Beraz, lehen indarra izatetik ez gara horren urrun. Gobernuan EH Bildu eta PSN batera ikusteko aukera bai? Gobernu barruan PSN. Bueno, hombre, behar bada gauza batzuetan gauzak simplifikatuko ziren.
baina momentu honetan, hori da haiek erantzun behar duten zerbait, haiek beraiek esan dute behin baino gehiagotan gainera, ez momentu hori ez dela iritsi. Prest daudenean negoziatzen hasiko gara. Elkarrizketa jarraitu genezake, baina gaurko hemen utziko dugu. Joseba Siron, mila esker Amaikarekin hizketan egoteagatik. Pues mila esker zuei eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Igandean 2025ko aberri egunean, bakoitzak bere ildotik Euskal Herria nazioa delaren aldarria Euskal Herri osoan zabaldu zuten beste behin ere eragile naiz alderdi politikoek. Aberri eguna ospatu dute aprilaren 20an igandean, EH Bilduk Iruñean, EAJak Bilbon, EH Baik Donibane Garazin eta Jardun Koordinakundeak Gernikan. Sumar mugimenduak eta Podemosek ere oharbana kaleratu dute. Askatasunaren nazioa gara lelopean, EH Bilduk 15.000 lagun inguru bildu ditu Iruñean. Adierazi du ez dela atzera begiratzeko garaia eta aukera baliatu behar dela. Hala, berdinen arteko Euskal Errepublika baterantz jauzi berri bat egiteko deia egin dute, eta eskua luzatu diete herri honek errekonozimendu nazional handiagoa bere hizkuntzaren defentsa edo bestelako gizarte bat merezi duela uste duenari. Gailurrera eramaten gaituen bide horretan, nazio ikuspuntutik aukera egon daitekela urratsa egiteko, oinarrizko kanpamentua igotzeko, eta urrats hori elkarrik egin behar dugula. Bestalde, Euskadi gara mundiala gara lelopean, EAJak autogobernuaren arloan egindako lana goraipatu du Bilbon, eta herri eta nazio gehiago egiteko deia egin die Euskal Herritarrei. Gure autogobernua eta gure ongizetaren alde nork erakutsi du ambizioa, nork egin nahia Eusko Alderdi Jeltzaleak. Indar berria, herria gidatzen jarraitzeko pres, Euskadi berria eraikitzeko pres. Bagirak, abertzaleen batasunaren alde egin du Donibane Garazin. Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalea osatzen duten eragile, sektore eta herritarrek indarrak batuta eta norabide berean aritu behar dutela nabarmendu dute. Ezinbestekoa delako haien hitzetan, proiektu eraldatzaile euskaltzale eta abertzalea zabaltzeko. Euskal Herria euskaldun, jasangarri, solidario, justu, feminista, demokratiko eta buru jabe bat lortzeko, mugimendu abertzalean jende gehiago antolatzea baitezpadakoa da. Horrez gain Gernikan, Euskal Herri langilea batu leloa hartuta Jardun Koordinakundeak manifestazioa egin du aberri egunaren karietara. Euskal Herriko langileen batasuna konfrontazioaren gainean eraiki behar dela azpimarratu dute. Koordinakundeak argi du askatasunerako bidea ez dagoela Frantziako eta Espainiako instituzioetatik jorratzerik. Sumar mugimenduak eta Podemosek ere oharbana kaleratu dute. Pertsonetan eta eskubideen errespetuan oinarritutako aberrien alde egin dute bi alderdiek, eta mugetatik, banderetatik edo berezko pribilegioetatik haratago herriaren aberria goratu dute. Aberri egunaren ostean gure eskuk esan du Euskal Herriak erronkei burujaletzatik heldu nahi diela erakutsi duela. Hala, herritarren aktibazioa ezinbestekotzat jo dute eta ekainaren 7an, herri libre bat Euskal Herriak erabaki lelopean Bilbon egingo duten manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Iragan ostegunetik igandera bitarte egin du aurtengo gazte topagunea Arnaik. 3.000 lagunetik gora bildu zirela ezagutarazi du antolakundeak eta ohar batean adierazi duenez, Euskal Herrian irekitzen ari den ziklo politikoari gaztetasunetik erantzuteko tresnak eskuratu dituzte. Apirilaren 20an igandean aberri egunarekin batera eman zioten amaiera 4 egunez Berriozarren egindako Gazteon eskutik ekimenari. Milaka gazte independentista batu ditu Gazteon eskutik topaguneak Berriozarren. Euskal Herrian irekitzen ari den ziklo politikoari gaztetasunetik erantzuteko tresnak eskuratzeko helburuarekin, 4 egunetan zehar hitzaldi, solasaldi, tailer eta bestelako eskaintzak egin dituzte. Antolakuntzatik egunen balorazio positiboa egin dute, eta azaldu dute jendearen parte hartzea oso aktiboa izan dela eta osotara 3.000 inguru izan direla. Aurrera begira, lanean jarraitzeko deia zabaldu dute. Indar gehiagorekin daudela azpimarratu dute eta gazteria borrokaren lekuko hartzeko prest dagoela. Larunbatean egindako ekitaldi politikoan, Ernaiko eledun Amaiur Egurrolak nabarmendu zuen,
nazio bulkada berri bat abiarazi asmo dutela, eta gazteak norabide horretan saretzeko deia egin zuen. Era berean espazio seguruak sortzeko egin dute lana ere aipatu nahi izan dute. Azaldu dute espazioen errotiko feministatze bat emateko lan egin dutela, eta hala jardun dutela ekinaldiaren antolaketa prozesuan ere. Gainera, aurtengo ekitaldian protokolo feminista soilik ez, protokolo antiarrazista ere izan dute. Adierazi dutenez lehen pauso bat izan da, eta aurrera begira afera horretan sakontzeko prest azaldu dira. Etxebizitza auziari dagokionez Elizondon egin behar zen etxegabetzea bertan bera gelditu dela jakinarazi dute, horrela familiaren zaurgarritasun egoera aitortu du epaitegiak. Epaitegiak Elizondon etxegabetze bat bertan bera uztea erabaki du kaltetutako familiaren zaurgarritasun egoera aitortuz. Erabaki garrantzitsu hau baztanen bizi nahi dugu eta mendialdeko etxebizitza taldearen presioari eta lan militanteari esker izan da posible. Lege baliabideen eta gizarte mobilizazioaren bidez, epaitegiak ahultasun egoera onartzea lortu zuten. Familia etxetik ateratzea saihestuz. Salatu dutenez, etxegabetzeak sistema kapitalistaren adierazpen bortitzenetako bat dira. Izan ere, familia prekarioenek gero eta zailtasun handiagoak dituzte etxebizitza duina lortzeko. Gainera, nabarmendu dute etxebizitzak eskubide izateari utzi diola, eta funtsezkoa dela bidegabekeria horiek salatzea. Bai eta familiek aurre egin beharreko zailtasunak salatzea ere. Hala nola, alokairuen prezio altuak eta eskaintzarik eza. Horregatik, etxegabetzeko arriskuan egon daitezkeenentzat harremanetarako baliabideak jarri eta herritarren elkartasunerako gonbitea luzatu dute kolektiboek, mezu sendo batekin amaituz. Etxegabetzerik ez baztanen, ez inon. Kultur albistei begira 52. aldizkoz jendetza bildu du Sarako idazleen biltzarrak, gaurkoan ere jarraitu du biltzarrak profesionalei zuzendutako egunaldiarekin. Literatura zale guztientzako urteroko hitzordu paregabea da Sarako idazleen biltzarra. Literatura maite dutenak eta sorkuntzaren munduan dabiltzanak elkarrekin bildu dira Saran astelen eta astearte honetan. Idazleak, argitaletxeak, artistak, denak aniztasunez beteriko topagune batean elkartu dira 52. edizio honetan. Euskal idazleen biltzarra 40 urtetik gorako ibilbidea duen euskal kulturaren ekitaldi garrantzitsua da. Aurten ere arrakasta handia izaten ari da gela jendez betetzeraino. Bertaratu direnek eskaintza handia izan dute. Argitaletxe, idazle, marrazkilari, argazkilari, diseinatzaile, grafista edota dokumentalegi ezberdinen 77 postu bisitatu ahal izan dituzte. Biltzarrak tokiko erroak eta nazioarteko sorkuntzak uztartuz, kultura eta literatura truken gune izatea du helburu. Biltzarra ez da soilik liburuen erakustokia. Ideia eta sormen berrien txertaketa sustatzen du editoren, idazlen eta publikoaren arteko elkarrizketak bultzatzeko. Hori ala hitzaldiak, mahai inguruak eta aurkezpenak antolatzen dituzte argitaletxeek beren proiektuak modu hurbilago batean partekatzeko aukera izan dezaten. Aurreneko egunean ordu laurdenero idazlek euren liburua bisitari erakusteko tartea izan zuten. Horien artean euskaltzaindiak 3 argitalpen aurkeztu ditu. Txomin Peien idazle eta euskaltzain emerituaren saiakera hautatuak Joseba Sarrionandiak paratua, Junes Casenaba Arigileren 8 pastoral berrilanaren 2. zatia Jan Batiste Koios euskaltzain osoaren eskutik, eta Martin Duk misionistaren Erroma eta Jerusalem bidaia kontakitzunaren edizio kritikoa Javier Kaltzakorta ikerlariak egina. Bestelako aurkezpena, kontzertuak, ikuskizunak eta aurrentzako tailerrak ere izan dira. Bigarren eta azken eguna berriz profesionalei zuzendutakoa da. Aurten euskal migrazioaren gaia jorratu dute. Euskal emigrazioaren ibilbide historikoaz eta gaurkotasunaz aritu dira. Emigrazioaren gaia euskal literaturan ere hizpide izan dute. Sarako idazleen biltzarrak gaztetu, modernizatu eta ikuspegi berriak zabaldu nahi ditu bere esentzia galdu gabe. Euskal idazleen biltzarrak adierazi du garaikidetasunari begira dagoela, ideia berriak integratzeko eta horizonte berriak esploratzeko prest. Amaierara iritsi gara, gure sare sozialetan eta webgunean izango gaituzue bestelare badakizue. Biterdi abestiarekin agurtuko gara eta bihar izango gara bueltan, berdin ongi izan. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau.
nahi beste gau Zukardoa nik zilarra elkarren duta biterdi gara batera biterdi gara Lau zortzi bat bi, lau zortzi bat bi, lau zortzi